Kaixo, Marta Bazken naiz, eta Ulma Pakatxineko termosoiauko arloan lan egin dut molde eta subkonjuntoen muntaian. Nere lanak atal mekanikoak eta atal elektrikoak dakonez, egunerokotasunean erabiltzen duten erramintak lotura mekanikoak eta kableauak iteko dira. 8 urtez beste arlo baten lanian egon ostian, nire bizitzan aldaketa baten beharra neukan, eta niri irakarten ostana muntaia zanez, mekatronika industrialeko ikasketak itea pentsau neben. Eta, hartutako erabakia zuzena dela konturatu naiz. Niri gehixen guztaik izatena da, nire eskuakin lantzen duten muntaiak Ulma Pakatxineko makinen parte izatea. Oso berazgarria da, honetaz gain, Ulma Pakatxinek emuten dozten aukeria nire formakuntzarako, eta baita bertan jaso duten lankidetasuna.